Kaixo, mezu bat idaztean agertzen da hartzailea, CC eta BCC. Zertarako balio du BCC honek? Honek balio du pertsona bat baino gehiagori bidaltzen badiet mezu bera, elkarri helbideak ez ikusteko. Egingo dugu froga. Mezu hau bidaliko diet 3 pertsonei. 3 hartzaile gehitu ditut, hemen hartzaile atalean. Ikusiko dugu nola jasoko duten. Hemen dago mezua. Hartzaileak ikusten ditu besteen helbideak. Kontuz pribataltasunarekin. Horrela ez dugu egin behar. Mezu bera. Bidaltzen badiet, baina hartzaile atalean, BCC atalean, idazten baditut 3 helbideak, 3 hartzaile daude, baina BCC atalean bidaltzen dut, jasotzen du mezua, baina hemen bakarrik agertzen da helbide bat. Nire helbidea, ez besteen helbidea. Beraz, BCC honek balio du pribataltasuna mantentzeko eta elkarri jasotzaileek ez ikusteko helbideak. Bukatzeko, zertarako balio du CC honek? Esan nahi du kopia bat dela. Hau da, hartzailea izango da Alonso. Eta kopia bat bai Dulcinearentzat, baita Santxorentzat. Begira, hartzailea Alonso da. Eta kopia bat Dulcinea eta Santxorentzat. Aber nola jasotzen duten. Alonsok jasotzen du normal, mezua, eta esaten da hartzailea Alonso dela, eta kopia bat ere, mezua idatzi duenak, bidali diela Dulcineari eta Santxori. Iaia ez da ikusten, ireki behar da triangelu honetan sakatuz gero. Aber Santxok nola jaso duen? Santxok ere mezu bera jasotzen du, eta ireki behar du triangelu hau jakiteko hartzailea Alonso dela, eta Dulcinea eta berarentzat ez direla mezua, bizik eta kopia bat dela. Hau erabiltzen da adibidez, persona batekin biltzeko eta jakinarazpena bidaltzeko beste batzuei. Normalean ez da erabiltzen, ze oso aditua izan behar da konturatzeko triangelu honetan sakatuz gero, hartzailea eta kopiak, jakinarazpena, desberdinak direla. Labur bilduz, hartzailea eta BCC edo gazteleraz CCO hau bai, CCO hau erabili, ze pribataltasuna mantentzeko balio duelako. Eskerrik asko, agur!